Nere kirol ibilbidea bigarren aukeren ibilbide bat izan da. Eta azpimarratzekotan agian nik nere buruan sinisten nuena baino kanpotik nigan gehiago sineste zuten pertsonak egon zirelako eman da. Bestela oso garbi daukat, niregatik bakarrik izan bazen, inoiz ez zela emango. Herri txikietan, normalean oso kirolariak izaten gea, ez bizikleta bakarrik, baizik eta, futbolean beti zaude kirola egiten. Eta, lehengusua nuen, txirrindulari, Andoni Olaberria, mendiko bizikletarekin aitzindarietako bat izan zen. Eta, txirrindularitzan ere bizitzan gertu zegoen. Baina, ez dakit, inoiz ez nuen planteatu. Alegiako eskolan ikasten nuen, 14 urte neuzkan, eta Nairobitarrak antolatu zuen lehiaketa batetarako lan bat egin genuen, Marruekosi buruz, eta irabazi egin genuen. Eta sari moduan Nairobitarrakoekin, Landetara joan ginen, egun batzuk pasatzera, eta egun horietan, bazen han duatloi bat, eta mutilen artean ordezkari bat aukeratzea erabaki zuten, eta nesketan beste bat, duatloi horretan parte hartzeko. Eta bueltatzerakoan, Josuk Dina aurkeztu zidan. Dinak ez dakit hala nolako zirrara sortu zidan, zeren eta, ez neuen ohituta, nere ingurunean holako emakume eredu bat ikustea, eta berak kirola nola bizitzen zuen, beti irrifarrarekin super rollo ona zeukan, eta izan zen zerbait erabat txunditu ziala. Baina egia da, garai hartan, atletismoan engantzatuan nengoen, baina hasi eta lehendabiziko urtean Espainiako txapelketa irabazi nuen, eta horrek, gero eta gehiago, engantzatzera eraman zidan. Dinak triatloiko bizikleta bat utzi zian, eta esan zidaten, zuk nahi duzunean irten entrenatzera, irten bizikletarekin. Edo nahiz baita badezu lagunak nahi baldin badituzu bizikletan irteteko, edo deitu lasai, gertu gaude. Denborarekin agian kontzienteago izan naiz, ez? Bere ereduak, nigan sortutakoa, zeren eta, ez zen ohikoa garai hartan, Dina gainera mutilez inguratuta ibiltzen zen beti, entrenatzen, egia da ere, Txitxi eta gero Ainhoa Artolazabal eta, hor badela kate luze bat, ez, sortu zutena. Agian kate horren jabetza benetan, txirrindularitza ibilbidea amaitutakoan izan dut, ez? Zeren eta egia da, barruan egon naizen bitartean, nola erreferente asko ez neuzkan gertu, beti bilatu izan ditudala neuk erreferente horiek, ez? Eta momentu hortan, agian ez zidala gehiegi axola, emakumezkoa izan edo gizonezkoa izan. Egia da, atletismotik etorrita, txirrindularitzako hasierako hilabeteak eta urteak ez zitzaizkidala errezak egiten gauza asko ulertzeko. Kirol berdinago batetik netorren, eta bat batean txirrindularitzara iristen naiz, non emakumearen papera, bazirudien zegoela podiumetan sariak emateko, eta hortik aurrera gainera, geneukan nolako etiketa bat oso bereziak ote ginen edo ez dakit, ez? Eta gaur egun beti defendatzen dut, 26 urterekin, aurkitu nuen egoerak sua piztu zidan barrutik, baina kontziente naiz agian 16 urterekin aurkitu banuen egoera hura ziurrenik aurrera egin baino atzera egiteko, osagai gehiago zeudela. Atletismoan lan egiten ikasi nuen, eta bat batean, iristen naiz txirrindularitzara, eta hori, lehendabiziko zailtasuna bizikleta bat topatzea izan zen. Prestatu zidatena uste dut behar nuena baino 3 edo taila handiagoa zela, Anoetako belodromoan ezagutzen duenak badaki teknikoki ze belodromo zaila den, eta noski, atletismotik nentorren, eta 100 metrotan, Espainiako errekorrak eginak neuzkan, beraz, niretzat zen, bueno, ez naiz azkarra orain, baina izango naiz. Garbi daukat gaur egun ere, momentu hartan bizikletan ibiltzen zen emakume guztia lehiatzera eramaten zela, eta jarrera, askotan ez zera bat ere lehiakorra, ez? Beraz, gustatzen ez zitzaizkidan gauzak ikusten hasi nintzen. Hurreneko lehiaketa batean, Tafallara joan nintzen, eta entrenatzailearekin joan nintzen, Tximisekin, laktato proba batzuk egitera, ez? Eta bat batean ikusi genuen zen maila zegoen emakumetan, eta berak esan zidan, eske Leire kirol hau bere hastapenetan dago, ez? Orduan, izan zen leku batetara iritsi eta berehala jabetzea de bidea egin behar badezu, bidea ez da xamurra izango. Baina ez dut inoiz sentitu erreferente nere burua, eta nik uste dut hori erreferente askori pasatzen zaiola. Zeren eta Txitxi Orbegozo eta hauekin hitz egiten baduzu ere, berak esaten du, pues, gu momentuan gauzak egiten ari ginen, pentsatu gabe benetan inorentzat hori garrantzitsua izango denik. Eta uste dut kirolarientzat ere pentsakera hori izan behar duela. Ni hemen nago, aukera daukat, eta goazen aukera hau, ahalik eta urrutien eramatera. Azkenean nik uste ez ginela kontziente nun geunden, ez, zer egiten ari ginen eta adinarekin, urteak pasata gure artean gauza kontatzen eta kontakizunekin kontziente izan gea, ez, orain dela 30 erreferente izan ginela, gero gure atzetik etorri dian beste neska askontzako. Selekziora saltatu gendunean eta gizonezkoak itzulitara jute zianean edo emakumezkoa jute ginean, hor bai ikusi nun, agian ez gindoazela baldintza beretan, ez? Hasteko, kulot eta maillot batekin soilik moldatze ginen eta materialan ere bazegon diferentzia, agian, repuestoko kurpilak ez zeuden, ez zeuden tubularrak, ez zeuden, behartzian kubiertak, edo baita ere, beste anekdota bat bizitu gendun, ez naiz goatzen zen mundiala zan, gizonezkoen mailan txuleta atera zuten bezala, emakumezkoen mailan, txerra, enpanatua edo albardatua atea zigun. Neskentzako hitzez bazegon, baina gero ekintzez ez zan hori gertatu, eta zen hori gertatu, 82ko Espainiako txapelketan neonek irabazi nulako, eta han, prometitu zigutena ez zalako benetan gero aurrera eraman. Joane Somarriba noski bere lorpenak ezagutzen nituen, zeren eta, Euskalduna izan da telebistan ikusten genuen, Tourra irabazten, Giroa irabazten, munduko txapeldun izaten, baina egia da hori Joanerekin, Bilboko festetako kriterium batean koinziditu nuen, niretzat lehendabiziko lasterketetakoa, Joane handia ondoan, eta zuan ez zela ausartzen, ez da mugitzera kasi. Eta han ezagutu nuen Joane, eta gero Joanetaz berarekin baino gehiago ikasi dut, Joanerentzat lan egin zuen jendearekin lehiatu dudalako eta benetan goratzen zuten taldekideak. Eske garai hartan Joanek baliabideak izan bazituen, gaur egun daudenak, ze ibilbidez arituko ginateke hizketan, baina hori momentu horiek bizitzea tokatu zaigu eta zegoenarekin harik eta onena eman dugu, eta beitu ze kuriosoa ere, Joanek tamalez nahiko gazte utzi zuen kirol ibilbidea, zeren ama izan nahi zuen. Garai haietan ezagutzen genuen amatasun modeloa zen, ez dakit, ukrainiarrak, errusiarrak ama zirenak eta Italiara etortzen ziren lastertzera umeak han jatorrizko herrialdean utzita. Orduan, amatasun eredu hori ere, nor nahi du beretzat. Europako txapelketara joan nintzen, eta bat-batean, han nengoen, ez? Beijing, 2008, eta, ni hantxe, ez, amestutako lekuan. Lasterketa desberdina izan zen, normalean izaten zuen eboluzioarekiko. Gero ja inoiz ahaztuko zaidan momentua da azkeneko esprinerako, ginen hiru txirrindulari puntu berdinetan, eta bigarren postua Joanka Gonzalezentzat ere ja nahiko garbia zegoen, beraz azken esprint horretan ginen txirrindulari kolonbiarra, ukrainiarra eta ni puntuetan enpatatuak. Momentu zoro eta urduri horren barruan nik sekulako lasaitasuna sentitu nuen, eta gogoratzen naiz pentsamentua izan zela orain edo inoiz ez. Eta hantxe nere biziko esprina atera zen, eta esprint horretan, desenpatatu ahal izan nuen domina lortzeko. Hain hotza zea lasterketa barruan, mentalki, ez nitzala ez da jabetu zer egiten ari nintzan. Nik uste dut lasterketa amaitu eta minutuak pasatu behar izan zutela, agian asimilatzen joateko zer gertatu zen. Bere momentuan zorotzat, ez, izan zen apostu hori dana uztera noa, bat batean zentzua zeukan, eta beti kontatzen dut anekdota moduan, zeren eta nere amak ere nere kirol ibilbidea ez zuen onartu, emaitza hori lortu ez nuen bitartean. Emaitza lortuta 2 edo 3 egunetara, inoiz sentitu ez dudan hutsunerik handiena sentitu nuelako, halako, depre pasajero horietako bat, zeren eta izan zen bizitza guztia honen atzetik, jokoetara iritsi zea, domina bat lortu duzu. Ba, orain, zerk motibatzen zaitu, ez? Azkenean, lortzen diren ametsek ere badaukate beren ondorioa eta hori, emozio eztanda horien osteko eguna ere, Oso gogorra egiten zitzaidan, zeren eta esaten nuen lortu duzu, nahi duzuna, eta bat batean hutsik zaude orain, eta bueno, nik uste dut emozio horien faktura ordaindu nuela han ere. Ametsa zen helburu, beraz, amets horri helduta nere generoa planteatu gabe egin nuen ibilbidea, zeren eta ibilbidea gainera etxetik urrun ziren egun asko, gizonezkoz inguratuta, batek nik uste dut gainera ingurunera egokitzeko gaitasuna daukala. Eta txirrindularitzan askotan errepikatu didaten esaldia zen beti hau da dagoena. Nahi badezu hartu eta bestela, etxean lasaiago zaude. Nik ezeren gainetik kirolaria sentitu izan dut beti nere burua eta, bueno, atletismoan lortu genituen ametsak, lortu nituen txirrindularitzan, baina gaur egun ikusita zenbat aukera dauden, beti esaten dut, gutxienez 10 bizitza beharko nituzke, kirol bakoitzean ibilbidea egin ahal izateko.